kazetaria naiz, kazetaritzak ikasi dut Bilbon, baina lanbidez, kazetari lan batzuk izan ditut, elkarrizketatzen ibili naiz egunkaritan eta aldizkaritan, irrati esatari ere bai, bako gauza batzuk ditut, baina batez ere bertsolaria eta idazlea naiz. Hortik bizi naiz. Bertsotan egitetik eta literatura idaztetik. Eta, bueno, gaur gauza literaturaz eta bertsolaritan zitzen gizuet batez ere, eta, bueno, nahiz eta galderak bukarak egiteko edozik momentuta zerra galdere bat zabeazuen galdetu bat zer. Orduan, hau izan daiteke, eta nire aurkezpen ofizial bat, kazetaritza ikuspuntu batetik, baina badago esaldi bat, niri asko gustatzen zaidanak, esaten duna, kazetariek egiak idazten dituztela gezur bat esplikatzeko. Eta idazleek gezurrak idazten dituztela egia bat esplikatzeko. Horregatik, irakurriko dizuet, nire autoerretratu literario bat, nitaz lehen esandakoa, baina egi gehiago esaten dituna, ez da gezur batzuk badoren behazten. Eta esaten du. Ni naiz, 7 bi bost, 8 bi bost, 2 zazpi erre nanaren jabea. Orwellen distopiaren urteko martxoaren 18an, eguardiko 12etan jaioa. Igartez, ipurdiz eta hilabete lehena. Ni naiz 1983ko uholdeetako loiak denda eraman zionean, amaren sabelean hazten ari zen enbrioia. Amak haurdun zegoela ezkutatu zuenean, isil-isilik egon zen aurra ni naiz. Ni naiz autopistaren aldoko logelan egunen batean hil egingo naiz, pentsatzen zuen neskakila. Egan bazekiela uste zuena. Ohe azpian monstruoak imaginatzen zituena, panpinei burua ebakitzen ziena ni naiz. Asierrek eta Ikerrek jotzen zuten ura naiz. Aneri koloretako arkatza lapurtu ziona, ezkutaketan ahaztua izateko beldurrez jolasten zuena ni naiz. Ni naiz mendian besteen pausua jarraitzen ez zuen asmatikoa, ikasle txarrei errukia ziena, solfeo eskolan galtzetan pixa egin zuena ni naiz. Ni naiz bertsopaper lehiaketa guztiak irabazten zituena, titiak hasi etzitzaizkiona. Dantza taldean azkenengo hilaran jartzen zuten ura, ni naiz. 15 urterekin akosada ikusiz masturbatu zena, 16 urterekin lesbiana zela pentsatu zuena, 17rekin bizardun batekin larrua jo zuena, 18 betetzean erriktik iesi joan zena, eta poesia irakurtzera eta bertso politikoak kantatzera baino itzultzen ez dena, ni naiz. Ukabila vaginatik sartu eta iraultza egin nahi duena naiz, Simone de Beauvoir, Arkeko Joana, Sakuraren putza. Isildu nahi duen sabela naiz. Ni naiz 130 amorru, 140 ilusio, 120 maitasun eta 110 poliester. Politikoki artista, artistikoki apolitikoa, hipokrita, sentibera, arroa. Zuen aurrean biluzteak, uleroak bustitzen dizkion exhibizionista naiz, zuen epaiaren beldurrez bizi dena. Aralarreko gurasoen alaba, etakideen laguna, frankista baten biloba, ezker abertzalekoekin baino larrutan egin ez duena, sexualki ez hetero, ez homo, ez bi, labelduna. Idazle izateko emakumeegia, emakume izateko ambizio gehitxo duena. Alfa arrak seduzitzen dituen feminista, zakilei mikrofonoi bezala begiratzen diena. Emakume haurduna, baina merkatuetatik, egunkarietatik eta zuen memorietatik desagertzeko beldurrez dagoena. 2 metro karratu azaldu, 4 diotria, 56 kilo. Ni naiz gezurrezko autoerretratu hau, banaiz esaten ez dakielako ni naiz. 2 amona, ospitalean hilzoriak zeudenak, bakoitza bere arnasa hartzeko makinari lotuta. Bata leioaren aldameneko ohean, eta bestea barrualdeko ohean. Eta leioaren aldameneko amonak, egunero leiotik begiratu eta barrualdeko amonari kontatzen zion zertzan leioaz bestaldera ikusten zuen. Eta adibidez, begiratzen zuen, esaten zion joa begira, hoitxe irten dira ospitaletik, emakume bat atxuriak atzera daramana, mediko izango da, eta gizon bat bera baino 20 urte gazteagoa izango dena, eta nik uste bikote ditena. Zerkaritz egiten dioten moduagatik, esango nuke maiteminduta daudela. Horantxe eseri dira banku batean, delkarri belarri egiten diote,
Eta hor badago paseo bat, akaziez osatutakoa, eta badiko azoniez akazien artean. Eta orain etorri dira neskamutil batzuk, eta hartu dituzte jertxeak, eta jarri dituzte porteria moduan, hasi dira futbolean, eta batek gola sartu du, eta orduan ospatzen hasi da, eta kamiseta moduainan jarri eta korrik hasi da, eta horrela egunero. Eta barrualdean zegoen amona, barrualdeko goian zegoen amona, inbiditan bizi izan. Orduan gau batean, lo zegoela, Leioaren aldamendik amona, lo zegoela, desentxufatu zion arnasa hartzeko makina, eta hile nintzen. Horrengo egunean, gorpua eraman zuten, eta barrualdeko amona pasazuten Leioaren aldamenera. Eta lehenengo gauza, Leiotik begiratu zuen, eta ze ikusi zuen, zementuzko patio gutxu, itzegoen ezer. Horregatik, niretzat, Leioaren aldameneko amona da idazlea, eta barrualdeko amona da irakurlea. Eta dan hori gustatzen zaigu historioak asmatzea, gure modura, eta historia kontatzea eta historioak entzutea. Ez dauka zertan izan idatziz. Batzuri gustatzen zaio hori egitak arte hartzen duten bitartean. Beste batzuek talde bat osatzen dute, beste batzuek eskulturak egiten dituzte, beste batzuek zineman atzaten dira. Eta nire modua da idaztea eta irakurtzea, ez? Eta nik uste idaztearen lana, badala patio hutsak, zementuzko patio hutsak dauden lekuetan lorategiak ikustea, hau da, ezer itxusitasuna dagoen lekutatik edertasuna ateratzen jakitea, baina baita kontrakoa ere. Jende gehienak edertasuna baino ikusten ez duen leku horietako itxusitasunak edo arrakalak edo zauriak topatzen jakitea. Ez badaude izugarri obra ederrak idatzitakoak kontzentrazio esparruetan, nazien garaian, Auschwitzen idatzitako izugarrizko literatura obra ederrak daude, idazleak jakin dutenak edertasuna bilatzen egoera gordinenetan. Baina badaude idazleak, badakitenak mundu guztiak edo jende askok inbidia dien familia aberatsetako, adibidez, arrakalak topatzen, ez? Nun daude pitzadura, zeintzuk dira familia horiek ez zoriontsu bihurtzen dituzten arrazoia, zeintzuk dira jende horien miseriak, ez? Bi horietan ibili behar da oinez idazle. Eta ni hortan aritzen naiz, beti modu diferentetan. Bertxotan ere hartzeko zerbait egiten dugu, bakarrik bapatean egiten dugula, eta inbeste pentsatu gabe, eta askotan kanpotik ezarritako gaiei buruz ez, baina normalean banik udan batez ere bertxotan egiten dut, udan eta asteburutan, eta astebarruan idatzi egiten dut. Asteburutan herri ibiltzen naiz bertxotan, eta astebarruan nire etxean, bertan orain ama naiz, ume txiki badaukat, goizetan normalean noten ez umearekin eta arratsaldero hartzen dut 2 ordu idazteko, orduan izan da, astebarruan barrura goten naiz, eta asteburutan nolabait kanpo. Eta idatzi izan dut, helduentzat, umeentzat, nahiz eta ez da asko gustatzen, dut literatura da mentzat. Ez dago labur literaturarik, egia da, haur txikiek ezin dutela helduentzako literatura ulertu, baina alderantziz gari ez. Eta askotan, galdetzen didaten zerbait izaten da, ea mundik ateratzen dudan inspirazioa. Eta, ez dakitzuei hitz horrek zer esaten dizuen. Existitzen da inspirazioa zuentzat. Sinisten duzu inspirazioa. Inspiratzen zeraten. Nezian behin. Bai ez? Bueno, ni nire hitzia bat gizuet. Nire ustez, ingenioa, irudimena edo inspirazioa mugatua da edo zeinenekan. Ez dago, etengabe inspiratuta dago inor, edo etengabe gauzak bururatzen zaizkion inor. Ez dakit inoiz entzun dezuen bertsolariei buruz esaten da askotan. Esamolde bada euskeraz erabiltzen dana desente eta da haze etorria daukan horrek. Entzun dezu inoiz? Norbaitu buruz esaten etorri handiko pertsona dela. Etorri handiko pertsona dela esaten da norbait danean etengabe zer esana daukana, etengabe ideiak etortzen zaizkiona, badaukana zer kontatu, beti okurritzen zaizkiona gauzak, ez? Eta bertsolariei buruz asko esaten da hori, haze etorria daukazuen esaten digute, ez? Eta nik ez da sinisten etorria, nik sinisten dut ekarrian. Neri zaizkit ipuñak etortzen, neri zaizkit bertsoak etortzen, neri lehen zitu bat baina zeu xo bat bertso bat. Nik pentsatu behar da, neri zaizkit etortzen bertso bat eta ikusten dut da, kantatzen diat, ez? Pentsatu behar dut, ze esan nahi diet, Laudioko gaztea hori, ze esango diet. Eta esan nahi didan hori nola sartuko dut bertsoaren metrikan. 18 edo 6 silabatan nola sartuko dut esan nahi detena.
Esan nahi duten hori, sartu dutena 7-6 metrika horretan, esaldi hori ze hitzekin bukatzen da. Eta zenbat hitz dakizkit nik, hitz hori bezala bukatzen direnak. Zenbat errima dakizkit hitz horrenak. Eta, segun zenbat dakizkidan hitz horiekin pentsatuko eta zer esan dezake hitz hauekin. Eta orduan hasiko naiz kantatzen. Kontua da, entrenamentuaren poderioz, bertsolariak lortzen dugula, prozesu horitea oso segundu gutxitan. Eta igual zueri iruditzen zaizuela guri bertsoa etorri egin zaigula. Guri bezala, raperoi, gauza bera da. Ez zaie etortzen, eraiki egiten dute, esaten ari diana. Hitzak, reimak, esaldiak ez dira etortzen, eraikin behar dira, ez? Andoni Egaña bertsolariak esaten du, bertsolarien lana dela, eraikuntza, bertsoa, andamiorik gabe erakusten, andamiajerik gabe erakusten. Bertsoa etxe bat balitz, guk erakusten dizugu etxea, ez dizugu erakusten andamioa. Baina andamiorik ez baleuka, etxeak, eta bertsoak, eta ipuñak, eta eskulturak, eta kantuak, eta pelikulak, erori. Orduan ikasi behar da, andamio hori montatzen, ez? Eta, hortarako, hainbat teknika daude, eta batez ere ikusten gustatzen baldin bazaizu dagoela lana, eta probak egin. Nire adibidez azkeneko liburua algi jokoa idazten, egonetzen 2 urtez, eta liburu txiki bat da. 2 urte egonetzen ia egunero idatziz. Baina gustatzen zaidalako, ez nuen idazten 8 orduz, idazten jartzen nintzen, igual baten 2 ordutan idazten nun, probak egiten nun, hurrengo gunean botatzen dundana basurara, beste batzutan basurara bota eta hurrengo gunean derrepende atertzen dizkitan 2 horri gustukoak, ez da? Doan konturatzen nintzen, beharrezkoa zala hurrengo gunean hor jartzea eta hori basurara botatzea hurrengo gunean zerbait ateratzeko, ez da? Da lan bat, gustatzen ez pasaizu tortura bat, norbait behartzea idaztera edozein lanetan. Nire esaten nik adibidez ez dut inoiz egin 8 orduko lanik, inoiz dut eukilan kontratu bat. Badara matzak, idazortzuk dauzkat, 11 urte lanean, eta inoiz ez dut kontratu bat euki, ez dut inoiz soldata finko bat euki. Baina beti eukidez lana, gustatzen zaidan hori egiten dutelako, eta nik uste hau oso importantea dara batez ere datozen garaiekin, ez dut behar da. Horintxe hortan bidean entorla, entzun dut, datorren urtean, Espainiako estatuan, 125 langabezia gongo da, lautik bat, langabezia. Gure garaian, niak horretzen naiz, ni ikasle hona izan nintzen, nota honak egotzen ditu. Eta irakasleek normalean esaten zidatean ikasi zientziak. Eta nik oso argi nokan egiletan gustatzen zitzaizkidala. Baina ala ere, ematen du ez, nota honak berdin zientzia. Zailagoa da, eta pixkat horra bideratzen gaituztela, eta ez batera horren aldekoa. Lehengo baten egon nintzen, nire klasekidea izan zen ikasle oso hon batekin, berak zientziak ikasi zituen, arkitektura teknikoa ikasi zuen, eta hor dagoena eraikuntza sektoreak bera egin du, eta ez dago lanik bere sektorean. Ikasi ditu izan izan bat, master ikasi. Kriston abilezia ikasteko, baina ez dauka lanik, modu bakarra zer izango ditzak, zuri gustatzen bazaizuten eta zerbait egiten dituzu, gauza. Ateratzen dituzu moduak, ez? Guk bertsosaioetara ez badigute deitzen, montatzen dugu bertsosaio berezi bat. Montatzen gara 4 lagun, bertsolari, 2 lagun musikarekin, eta prestatzen dugu emanaldi berezi bat izen batekin, eta hasten gara hori anuntziatzen. Eta jendeari, bedien aurrean jartzen badiozu, etxean bazaude horrela ez dute deituko, baina sortzen baldin badezu zerbait, niri behintzat ondo zait, beti horrela eta nire inguruan ikuste ditudan egi beretan gustatzen zaigin hortan da beltzala, ondo zai horretik animatuko zintuzkete. Beretan, lehengo begiratzen zuen barrura, bertzerdan gustatzen zaizuena, eta gero apustu egitea. Betazpietan itzala, tabar batean irripar batek, irentsi du ospitala, munduarekin alere pozik, baldin bazeunde bezala. Aitatari, irribarre bat dut Espainietan, ta begietan kantauri, irribarre bat ipini dio, malko gazi bakoitzari, irribarre bat ausardiari, minari maitasunari, zenbat irripar zor dizkio.
zure irribarreari. Etxeontan jaio ziren gure aita eta amona, amonaren ama eta birramonaren aitona, zilborresteen kateak biltzen dituzten lau horma, familiako hemen memoriak duen forma, horren sentitzen naiz ziurra eta sentsazio ona, erdi minaren erdian dudan sentipen sakona, denak niri laguntzera etorri dira.